Mezu elektroniko bat bidaltzerako garaian sarritan daukagun behar bat horrekin batera fitxategi bat bidaltzekoa izaten da. Bideo honetan hori nola egin azalduko dugu. Bai fitxategia gure ordenagailuko karpeta batean gordea dugunean, bai fitxategia gure Google Drive unitatean gordea daukagunean. Lehenbiziko kasuan eta beste edozein mezu elektronikotan bezala, idatziri emanen diogu, hartzaile bat aukeratu, ondoren gure mezuaren gaia edo izenburua idatzi, eta jarraian mezuaren testua. Fitxategia eranzteko bekaldean dugun kliparen iruditxo honetara etorrita erantzi fitxategiak, klik eginen dugu eta gure ordenagailuaren karpeta egitura erakutsiko zaigu. Kasu honetan, Gmail izeneko karpeta batean dugu Gmail oharrak PDF-a gordea. Klik bat egin eta ireki eginen dugu. Ikusten dugunez, fitxategia bekalde honetan erantzi egin zaigu. Bukatzeko, bidali egin beharko genuke. Bidali nahi dugun fitxategia gure Google Drive-eko karpeta batean egonen balitz aldiz, mezua bera idatzi eta iruditxo honetara etorriko ginateke. Txertatu fitxategiak Drive erabiliz. Klik egin eta nahi dugun karpeta aukeratuko genuke gure Drive-etik. Kasu honetan, Gmail izenekoa. Bertan daukagun fitxategia aukeratu, klik eginez eta txertatu aukeratuko dugu. Ikusten dugu hemen erantzi egin dela eta bidaliri emanen diogu orain. Jarraian, erakusten zaizkigun aukerak dira Google Drive-etik fitxategi bat partekatzerakoan erakusten zaizkigun ohiko aukerak. Berez, ikusi moduan partekatu ahalko dugu, baina baita iruzkindu edo editatu moduetan ere. Guk ikusi modua utziko dugu eta bidali eginen dugu. Orain erakusten dena, bidalitako bi mezu hoien hartzailearen sarrera-ontzia da. Ikusten dugunez, bi mezuak jaso egin dira. Lehenbizikoa irekiko bagenu, hemen ikusten dugu Gmail oharrak PDF-a bertan dagoela eta gainean xagua paratuko bagenu, eskaintzen zaigun lehenbiziko aukera deskargatzearena da. Bertan klik egin eta gure ordenagailuaren karpeta egitura erakusten zaigu. Gorderi eman eta hemen behaldean deskargatu zaigula ikusten dugu. Gezitxoan klikatuta eta karpetan erakutsita hemendik nahi dugun lekura mugitu ahal izanen dugu. Bigarren aukera bat ere erakusten da. Bertan jarrita gehitu Drive-en irakurtzen dugu. Klik egin eta mezua jasoko dugu nire unitatea atalean gehituta dago jada PDF hau. Egin dezakeguna da antolatu. Antolatzerakoan, nik ikonotxo honetan klik eginen dut karpeta berri bat sortzeko eta izen bat emanen diot, jasotakoak adibidez. Berretsi eginen dut eta ekarri hona aukeratu. Mezua jasotzen dut, hala egin dela baieztatuz eta Drive-era etorriko banintz,
ikusiko nuke jasotakoak karpeta hemen daukadala, sortu berria dela, eta bertan oraintxe gehitu dudan PDF-a aurkitu dezaket. Hirugarren aukera bat ere badago, dokumentuaren gainean jarri, bertan klik egin, eta Gmailek PDF horretan dagoen edukia pantailaratuko digu. Kasu honetan, dokumentua ez dugu ez ordenagailuan, ez gure Drive unitatean gorde, soilik ikusten ari gara. Orain jasotako bi mezu elektronikoetatik bigarrena irekiko dut. Bertan klik egin, eta ikusten dut Gmail oharrak izeneko dokumentua. Eskaintzen zaidan aukera bakarra, iruditxo honek ematen didana da, gehitu lasterbide bat Driven. Bertan klik egin, eta hau ikusiko dut. Nire unitatean aurrera eginda, lehengo jasotakoak karpeta aukeratuko dut, eta gehitu lasterbidea hemen emanen diot. Mezua jasotzen dut, hala egin duela adieraziz, eta Drivera etorrita, jasotakoak karpeta ireki, eta bertan ikusten dut Gmail oharrak dokumentua. Mezutik beretik dokumentua irekiko banu bertan klik eginez, dokumentua ikusi ahal izanen nuke Google Docs interfazearen barruan, baino idazten saiatuko banintz, ez nuke lortuko dokumentu hau nirekin soilik ikusteko moduan partekatua izan baita. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.